Bale, eskumara hasiko gara erdiz jarri. Bat, bi, buelta. Zapal iritsi, buelta bordin barrutik eta puntu bat. Beste bat, eta beste bat. Bi. Bordin azkarrago. Atzoko pausua eskumara begira amaitu genuen, bai? Orduan, gaurkoan egingo ditugu bueltak. Bueltak egiteko, kanpoko oinarekin, honekin lagunduko gara, buelta emateko korroaren barruko aldera, bai? Orduan, egin behar ditugunak dira, buelta bat eta erdi. Hau da, eskerrera begira geratu behar gara, bai? Horretarako, egingo dugu. Bat, bi, eta ja eskerrera begira gaude, bai? Eta eskumara buelta eta erdi emateko, berdin. Eskerreko oinarekin lagunduko gara, barrurantza, bat, bi, eta berriro gaude hasierako posizioan, eskumara begira, bai? Orduan, buelten ostean, egiten dugu. Bat, bi, eskerra atera apur bat, eta bi pausu txiki eman atzerantza. Bat, bi. Eta eskerrarekin lagunduta bueltak. Bat, bi, atera, bat, bi. Arin izango litzatik. Bat, bi, atera, bat, bi, bat. Bi, atera, bat, bi. Azurirentzako hirugarren pausua eskerretara buelta bat ematean datza. Horretarako oinarten jarriko ditugu, eskuma horre. Atzeko oinarekin bi pausu emango ditugu atzera. Eta segituan aurrekoarekin beste bi aurrera. Gero, oinez aldatuko dugu, bi pausu atzera, bi pausu aurrera, pausu bat eskerretara, eta lekua 4 puntu. Bat, bi, 3, 4, berriro. Zuria berriz hobea, dantzan ikasi nahi duen hor